Erratzaren kamioian bezala iritsi naiz Villafranca del Penedès herriraino. Kirrikilun, karrakilun, gogotxartuta, ospinduta. Eta orain arte ez bezala, aurreratzen ninduten SS matrikulako autoek edo gure inguruko San Jose kamioiek ez zidaten bizipoz txikiena ere sentierazten. Aurdenboran, errepide bazterretan umeok besoari eragiten genion halako kamioitzarren bat ikusten genuen aldiro. Eta inozoak gu, sekulako poza hartzen genuen kamioizaleak geure keinuari kasu egin eta bozinazoka agurtu ezkero. Zenbatetan ez ote dudan gaur errepidean atzeraka begiratu. Txuriko, txakurra, lau azka eta lau hanka ikustea espero banu bezala. Ai, begia garondoan baneuzka, baina txuriko agertzen ez. Txikitan ere noiz edo noiz, auzoko mutilak niregana larrituta etorri, eta ahul ikusten nindutelako edo, edorta hil egin zela jakinarazten zidaten, edorta anaia. Nik horreka itzuntzen nintzen etxera negar batean, eta anaia ia beti etxean lasai arraio topatzen nuen, eta harrituta begiratzen zidan, ondo ote zegoan galdetzen nionean. Haurtzaroa atzean usten ari nintzelako edo, aitak behin Lazkaumendi aldera eraman ninduen. Eskopetan neuk eraman nion arro, eta haranon lehen tiroa nik botatzeko esan zidan. Eta ezkutatu gara sasi artean, eta alako batean, txorisail bat begiztatuta, eskopeta jaso eta tiro egin nuen. Kalandria bat jo nuen, baina lurrean aurkitu genuenean zaurituta zegoen. Dardarizoka, espasmoka, polu, urte batzuen buruan ikusiko nuen bezalaxe. Eskuineko sorbaldan zartako eder hartu nuen armaren atzerako kolpearekin. Eta ubeldua zabaldu egin zitzaidan. Baina bestelako mina hartu nuen nik orduan, gaur arte iraunduena egia esan. Aitak, ez zuen ulertu harrezkero, eiza zergatik ez nion lagundu nahi izan. Sakon-sakonean, kaleko mesin xangrentzat izanguna. Adelak ere aitortu zidan, harriduraz ikusten zuela, mutilak nola joaten ziren bere etxe inguru marira, mariara txaldera. Eta nola hasten ziren igelak harrikatzen, erreka eta bidea, dozenaka igel gorpuzkinez eta harri odoldu zutzita. Horrek, areagotu egin zion mutilekiko errezeloa, eta ez nahi zarritzen. Atzokoa behintzat, kasta horretakoa ziren inundik ere. Parke honetan goserik ez apenas, baina nahi gabe handia, beroa bezain. Erratzaren kanioian, bizikleta zulatu izan balitzait bezala sentitzen naiz. Ez aurrera, ez atzera, hutsaren urrengo eta errukarri.